Kaixo berriro guztioi, jardunaldiaren bigarren parteari ekingo diogu orain eta Leire Gorroño izango da lehen hizlaria. Leire industria antolaketako ingenieria da, Mondragon Unibertsitatean egin zuen, eta Dinamarkako Unibertsitatean masterra plangintza eta kudeaketa energetiko iraunkorrean. Energia berriztagarrien aspektu sozialak dira bere interesgune nagusiak. Lehenago Nordic Fork Centerren lan egin izan du, eta orain Dinamarkako Unibertsitatean, Aalborgeko Unibertsitatean, doktorautza egiten ari da transizio energetikorako jabego ereduak aztertzen. Como decía, Leire Gorroño es la persona que va a dar comienzo a la segunda parte de las jornadas. Ella es ingeniera en Organización Industrial por la Universidad de Mondragón y máster en Planificación y Gestión Energética Sostenible por la Universidad de Aalborg en Dinamarca. Su principal campo de interés son los aspectos sociales de las energías renovables. Anteriormente trabajó en Nordic Fork Center, y en la actualidad está preparando el doctorado en la Universidad de Aalborg, investigando sobre los modelos de propiedad cara a la transición energética. Ella va a tratar el tema comunidades locales hacia el 100% renovable en Dinamarca, cómo lo están consiguiendo. Bere gaia, komunikate lokalak ehun berriztagarria Dinamarkan, nola ari dira lortzen gaiaz arituko da orain. Santiago izatzeko. Ez dakitena da mikrofonoa izetute dagoen, amatauta dago. Ez, holan, ondo, bale, oso ondo. Bale, perfecto. Egun ondan hori da, eskerrik asko batez be Goien Herreri gaur hona etorteko gonbidapena luzatziarren. Eta, bueno, hori, Jolandak esan da den moduen, gaur etorri natzue, kontatzera apur bat, Danimarkan 100% berriztagarritara heltzeko komunitate mailan edo maila lokalean ze ekintza egiten ari dien. Eta, bueno, gaiaren muinera joan aurretik, sarrera txikitzo bat. Bakizuen moduen, Danimarka Europako iparraldeko herrialde txiki bat da, 5,5 milioiko biztanleria duena, gutxi gora bera. Eta, 2007az geroztik, 98 udalerri daude Danimarkan, hau kontatzen dizuet apur bat, gero azalduko ditudan hainbat erronka eta hainbat ardura be hobeto ulertu alizateko edo behintzat ideia bat aukitzeko, ez? Hemen ikusten duzu adibidez, goi partean, Tiztet hori berdez agertzen den udalerri horri, hegoaldetik iparraldera ditu 75 edo 80 kilometro gutxi gora bera. Hori da, ia Durangotik Hernanira etortzea, holako zertzo baitez. Udalerri honek ditu 53.000 biztanle eta 1.000 kilometro karratu inguru. Eta hau da landa eremuko udalerri bat. Gero, Aalborg ikusten badugu aldiz, hiriak berak ditzu 120.000 biztanle inguru, eta udalerriak berak 210.000 biztanle inguru, eta hiria bera da hirigune bat, eta hiritik urtetan garen momentuan landa eremu bat. Orduen, hemen aurki daitezkeen erronkak eta oso desberdinak dira, ez? Eta azkenean, Gipuzkoagaz konparatu ezkero, bi udalerri honek daukia azaleran, Gipuzkoak dekonan erdize baino zertz bat gehiago. Orduen, eremu zabalak di, ez? Eta zergaitik Danimarka. Iparraldeko herrialde txiki hau munduko liderren artean dago energia berriztagarriari dagokionez. Iaz, elektrizitate kontsumoaren 43% energia eolikoaz azebete zen, eta dira mundu mailan pertsonako instalatutako potentzia maila altuena dutenak. Eta askok igual pentsatuko dute, Danimarkan energia eoliko baliabideak oso altuak dira, eta normala da olako zerbait ikustea, ez? Baina, logika hori aplikatuta, Espainiar estatuan ere, eguzki energia asko erabili beharko litzateke gaurko egoeran, ez? Baina, badakigu horrek atzetik ere baduela bere lana, bere esfortzua eta urte askotako zeregina, ez?
Eta, Danimarka askotan haize energiarekin edo energia eolikoarekin konektatzen da, baina liderrak dira beste teknologia askotan ere. District heatingari dagokionez, Europakoen artean ranking goiko partean geratzen da. District heatinga edo berosareak dira beroketa sistema kolektiboak. Izan lehike, produkzio punto bat edo gehiago izatea, eta gero aislatuta dauden, termikoki aislatuta dauden tutuerien bitartez, bero hori kontsumo puntu ezberdinetara eramaten da. Eta hau erabili daiteke 3.000 biztanle dituen herri batean adibidez, edo Kopenhagen, non 1.000.000 pertsona inguru bizi diren, eta horietatik etxe bizitzen 95% gutxi gora bera, berosare horretara konektatuta dauden. Eta hori da, Danimarka osoko 164, etxe bizitzen 164 berosareetara konektatuta dago. Eta 2016an uste dut, 153 energia berriztagarritatik sortu zen. Horretaz aparte, Europar mailan eguzki energia termikoan liderrak dira, eta lanean ari dira baita ere sistema ezberdinen integrazioan, adibidez elektrizitatea eta berosistemen integrazioan, eta bar. Orduan, apur bat kokatzeko Danimarkaren sistema energetikoaren ezaugarri batzuk, ez? Hemen ikusten dugu adibidez garraioa dela kontsumo gehien eragiten duena, 134, eta horren ostean etxe bizitza, 131. Euskal Autonomia Erkidegoarekin konparatuz, ikusten da kontsumo perfila nahiko diferentea dela. Bai geure kasuan ere garraioak hartzen duela zatirik handiena, baina gero industria legoke 138 batekin. Aldiz, Danimarkan lehenengo sektorea eta industria batera jartzen ditugunean, 120 suposatzen dabe. Eta geure kasuan, etxe bizitzek 110 baino ez. Orduan, hasierako irudi honegaz, pentsauleke bai estrategia asko eta hartu izan diren neurri asko, igual desberdinak izan aldiela, ez? Eta zenbat kontsumitzen da, azkenengo urteetan eta 1980ko hamarkadetik egin izan diren, edo ezarri izan diren politika energetikoak direla eta kontsumoa, pertsonako kontsumoa jaisten joan izan da, ikusten da energia burujabetasun maila izugarria zizela 1980tik 2000 urtera, 129ra heldu arte. Eta, geure kasuan kontsumoa pertsonako txikiagoa dela, baina burujabetasun maila oso baxua, ez? Eta etorkizunera begira zer? Danimarkak 2012 urtean energia akordio bat sinatu zuen, eta horren arabera 2050 urterako sistema energetiko osoaren eraldaketa eman behar da energia berriztagarrietara. Horretarako, hainbat erdibideko helburu zehaztu izan dituzte, 2020rako kontsumo energetikoaren 125 baino gehiago energia berriztagarriek azebete behar dute, eta urte berdinerako energia eolikoak kontsumo elektrikoaren 150. Ja, 2025erako bai sistema elektrikoa, bai bero sistema berriztagarrietara eraldatuta egon beharko dira, eta 2050erako garraioa ere barne egon beharko litzateke eraldaketa horretan. Eta interesgarria da, akordio hau sinatu zenean, helburuen artean, akordio klimatikoak eta helburu klimatiko ez gain, garapen eta egonkortasun ekonomikoa ere helburuetako bat bezala jartzen dela, ez? Hori bermatzeko bidea bazkenean aldaketa hau egitea dela. Orduan, ja geure gaurko gaira apur bat zentratuz, esatea biztanleria eta udalak Danimarkan trantsizio energetikoaren zentroan egon direla. Gaur ere hala daudela eta etorkizunean ere hala izango dela. Orduan, azkenean trantsizio energetikoa da engranaia sistema konplexu bat moduan, ez? Komponente asko daude, elementu asko daude, eta guztiek elkarrera egiten dute, eta segun eta zelan eragin alde batera egiten da, edo bestera, edo ez dugu ezerrek funtzionatzen, ez? Orduan, badaukaguz ekintzak maila nazionalean ematen direnak, plangintza, politika energetikoak, legediak eta abar, eta horrek izango lirateke goitik berako ekintzak, badaude ekintza lokalak,
komunitate, udal, mailan ematen direnak eta berriro ere plangintzan, proiektuen ezarpenen eta beti gorako ekintza horiek, eta guzti hau beti eraginda momentuan ze aukera ditugun. Bai berrikuntzak, bai garapenak, teknologia aukera berriak emon aldauzelako, edo negozio eredu berriak, eta abar. Eta guzti hau mugitzen da gizarte baten barruen, gizarte kontzientzia batekin, enprese ezberdinak izan alduten interes ezberdinekin, kultura baten barruan, eta azkenean eztabaida publiko baten barruan, ez? Eta gaur, begituko dugu, ekintza lokal horrek zelakoak izan diren Danimarkan edo gaur egun zelakoak diren. Orduen, garrantzitsua da, aipatzea behintzat, Danimarkan herritarrek izugarrizko garrantzia izan dutela trantsizio energetikoan. Batez ere, 1970ko hamarkadan, krisi energetiko larria bizi izan zutelako, eta ordutik aurrera politika energetiko mailan egin izan ziren aldaketa eta hartu izan ziren neurri guztiez aparte, hiritarrak hasten direlako beraien ekintzak antolatzen eta aurrera ateratzen, ez? Orduan, kalkulatzen da 1980ko hamarkadan, 150.000 pertsona haize energia kooperatiben bazkide zirela, eta kontutan izan da, 5,5 milioi pertsona direla, hau zenbaki nahiko potoloa da, eta gaurren egun ere, badirela biztanleria dela lehendabiziko inbertsorea energia eolikoan Danimarkan. Eta berriro gogoratzea, beraiek direla mundu mailan pertsonako gehien instalatu dutenak, potentzia gehien instalatu dutenak, ez? Horretaz aparte, lehen mentzionatzen dituen, aipatzen dituen berosareak. 407 zeuden 2016an, eta horretatik 388 daude edo udal enpresen esku, edo kontsumitzaileenak diren kooperatiben esku. Orduen, portzentaia oso altu bat, biztanleriaren eskuetan dago. Horretaz aparte, ikusten dabe bai, biogazako zentralak askotazko baserritarren eskuetan dauzela, ikusten da elektrizitate banatzaile eta komerzializatzaile enpresa askotazko kontsumo kooperatibak direla, eta horretaz aparte, autokontsumoa eta beste hainbat gauza, ez? Orduen, herritarren presentzia eta protagonismoa oso handia dela. Eta udalen rola edo zein izan den, ez? Lehenik eta behin, udalek maila nazionalean ezartzen diren helburuetaz aparte beraien helburuak ezartzen dabez. Eta helburu horrek askotan dira maila nazionalean ezartzen direna, baino askoz ere anbizio handiagokoak. Adibidez, ez dakit baten batek Samsu ezetzen badaben, uharte bada, eure gure dabe 2030erako erregai fosilik ez erabiltzea. Ez elektrizitate, ez berorako, ez garraiorako. Gero badaude, ez dakit, Kopenhague adibidez, eure gure dabe 2025erako CO2 neutralak izatea. Eta badaude, ez dakit, mendebaldeko herriren bat mentzionatzearen, Errankubin ezkeren adibidez, eure gure dabe 2020erako kontsumitzen daben beste energia produzitzea energia berriztagarriak erabilita. Bertako energia berriztagarriak erabilita. Orduen, bakoitzak badeko bere helburue eta horra zelan heldu eta estrategia desberdinek, ez? Danentzako berdina da, plangintza, bai energia eolikoana eta bai distrijitina edo berosareena udalen eskuetan geratzen dela. Orduen, udalak die, esaten da bina, proiektu eoliko barrizek urten ezkero, udalerriko zein gunetan ezarri aldien proiektu horrek. Edo adibidez, distrijitinaren kasuan, 1990etik aurrera, legedi barri bat urten zen, eta eurek izan zien arduradun, analizi bat edo azterketa bat eitzeko ikusteko, ia nun zeukan zentzua distrijitin bat eraikitzeak edo ez. Eta zein kontsumitzaile gune geratu behar ziren beroketa sistema individual bategaz. Orduen, beti egon izan dira transizioaren hazikeratik ardura asko eukin izan dabez eta lan asko egin izan dabe hori posible izateko.
Horretaz aparte, eurek diebe bai, bialtzen diren proiektu guzti horren ebaluazioa hitzen da bienak eta baimenak emoten da biezenak. Eta horretaz aparte, ari dauenez, zelan helburu horrek dekiezan, baitzabe biztanleriari informazio ematea eta euren partaidetza sustatzea. Orduen, azikeran esan bezala, udalerri asko daude, desberdinak euren artean, batzuk landa eremuetan, beste batzuk hirigunetan, eta dauzkaten erronkak ere oso desberdinak dira. Orduen, adibidez, eremu guzti hau landa eremua kontsideratzen da. Landa eremua askotan, arazo gehienak biztanleri aldaketarekin ematen direnak, jente asko, batez ere jente gaztea hiriburuetara doa ikasten, gero estatus bueltan, eta orduen jentea nagusitzen doa, eta biztanleriak gero eta gutxiago dago, eta horrek dakartzan arazo guztiekin. Baina aldi berean badira landa eremuak ere, energia berriztagarri baliabide gehienak dituztenak. Hemen ikusten da, haizeari dagokionez eurek dituztela gehienak, eta gero argi dagoenez biomasa gehien eurek dute, eta baita ere eguzki energia ustiatzeko erreztasun gehiago dago landa eremu zabalak daudelako adibidez. Eta gero, hiriburuetara joanez gero, eurek arazoa bueltan daukien, jende gero eta gehiago etortzen da, zelan emon leku bat pertsona guzti horrentzako, ez daukate horren beste baliabide edo landa baliabide horrek ustiatzeko, baina aldi berean adibidez garraio arazoak errezauak dira bertan konpontzea landa eremuetan baino. Eta proiektu batzuk edo aurkeztearren, batzuk hartu dutez, niri guztetan jatezan batzuk, eta jabego eredu da desberdina dutenak ere ikusteko ez dela beti jabego eredu mota berdina, baizik eta ezberdinak aukeratu daitezkela, segun eta ze helburu dagoen udalerri horren barruan edo komunitate horren barruan. Eta hau adibidez dago Danimarkako mendebaldean. Hau da ez da itsasoa, fiordoa da, esan gure irtera badu itsasora, baina ez da itsasoa. Eta hemen erabaki zuten iaz 4 haize-sorgailu jartzea, 7 megabatioko haize-sorgailuak dira, kristonak. Hau ekarri dut esateko, askotan erlazionatzen direla biztanlegoak edo biztanleriak aurrera eramaten dituen proiektuak proiektu txikiekin. Hauek dira oso haize-sorgailu handiak eta biztanleriak aurrera aterateneko ekintza bategaz. Orduen hemen, 155 kooperatiba batena da, eta kooperatiba horrekin bana zan, udalerrian bizidan pertsona guztizeri aukera emon, bertan jabegoa izateko, eta holan saldu ez zienak, emon zien kontsumo kooperatiba lokalarentzako. Orduen, porque asko pentsauleki baina igual, ekonomikoki ganok eskara kapaz bez inbertzio bat eitzeko, eta gizartearen beste zati hori zelan sartu aldogun trantsizio energetiko honetan. Kasu honetan, igual pertsona batzuk ez zuten nahi, edo ezin zuten haize-sorgailu hauetan inbertitu, baina aldi berean kontsumitzailea badira kontsumo kooperatiba lokal horrenan, badaukate aukera proiektu honegaz onuraren bat ataratzeko. Gero, Middelgrunden, Kopenhagenen, seguro baten batek ezagutuko duela adibide hau oso famatua da, Danimarkako haize kooperatiba handiena da, 8.000 bazkide baino gehiago ditu, eta hau da 10 haize-sorgailu dituzte Kopenhagetik apur bat kanporago. Samsoko uhartean, lehen komentatzen nuen uarte hori, hau da uhartean duten proiektuetariko bat. Proiektu asko daude, eta hemen oso interesgarria da, intentzioa dela ez uhartea bakarrik 100% berriztagarritara eraldatzea, baizik eta trantsizio hori aprobetxatzea bertako biztanleriarentzako aldaketa bat sortzeko, bertako komunitateari bultzada bat emateko, eta garapen lokala sustatzeko, eta hiriburuetara doan biztanleria horren aldatzeko, eta jentea bertara ekartzeko bai. Eta ordenamen egin biena, zan 10 haize-sorgailu horrietatik 5
die udal enpresa batenak. Eta udal enpresa horrek erabili aldauz hortik lortzen da bezan etekinak, beste proiektu berriztagarrietarako, edo informazio kanpainak egiteko, edo demonstrazio proiektuak egiteko. Hemen da Bidezan, seguro neure beste aurkezpen baten inorre egon badan pentsako abela, joe. Ze, que pesa, beti Bidezane atzera da Bidezane aurrera. Bueno, balazei, ze gaur Bidezane, versión 2.0 aurkezten ator. Orduen, ez dakizen antzako, Bidezane da mendebaldeko herri txiki bat, 3.000 biztanle ditu, eta hemen aktibitate ekonomiko, lehendabiziko aktibitate ekonomikoak dira portua eta turismoa. Orduen, orain dela urte batzuk ikusi bien portuek gero eta txarrauera zijoala eta zer egin honekin, ez? Berabaki zuten portua barritzea, instalakuntzako betzea eta uraren sakontasuna handitzea, itsasontzi handiagoak sartu ahal izeteko eta dibertsifikatzeko bai. Orduen, dirua lortu zuten Europatik, dirua lortu zuten Dinamarkatik, baina finantzazio gehiago behar zuten proiektu hori ekonomikoki aurrera atera ahal izateko. Orduen, erabaki zuten hondartzan, portuaren landa eremua dan hondartza horretan, 3 airezorgailu jartzea. Eta airezorgailu honek, zikera baten fundazio batenak ziren, 180an, eta 120an herrian bizi ziren 400 pertsonarenak. Orduen, intentzioa zen, hortik lortutako diruaren zati handi bat porturako ematea eta bestea turismo jasangarriarentzako. Orduen, portuko proiektuak lortu eban, bierban kreditu hori aurrera atarateko eta kalkulatzen da, 4-5 urtetan edo sortu diela 200 lanpostu barri. Orduen, 3.000 pertsona bizi dien herri batentzako 200 lanpostu barri, kriston garapena da, ez, da kriston aukera. Orduen, bigarren zatia, Bidezanen badau berosare bat bebai, ez? Eta berosare honek, gaz natural erabiltzen dau kogenerazio zentral batean, kogenerazioa da, elektrizitatea sortzen danean, beroa sortzen da bebai, eta bero hori erabiltzeko aukera badau distrigitinera sartuta, ez? Eta gero, gaz natural galdarak, gaz eta elektrizitate galdara bat bebai, eta orain dela urte batzuk eguzki energia termikoa erabiltzen hasi. Eta berosare honek ze arazo eukin dauen, ez? Orain 2018an gaz natural erabiltzen dauen kogenerazio zentralak orain arte jaso izen dauen diru laguntza galtzen dabe. Honek ze suposatzen dau. Sare honetara konektatuta dauden, ez daki diren 1000 kontsumo puntu edo, kontsumitzaile guzti horrek eukingo dabiela bero faktura handiz hau bat, ez? Azkenien diru laguntza hori galtzen dalako. Eta zizien pentsatzen, horri buelta emateko zerrein, eta horretaz aparte baitzere, zelan, euneko berriztagarrira joan behar dan, gaz natural horrei zelan beste iturri edo energia iturri batega zelan aldatu, ez? Orduen, ze pasetan da, hau emoten dela, aldiberan emoten dela, lehen erakutsi ditudan eoliko horrek arazo ekonomikoak izaten ari diren artean. Zer gertatu zen hemen, proiektua kalkulo ekonomiko guztiak egiterako momentuan, elektrizitate prezioak 2 aldiz altuagoak zirela. Eta inork ez zuen ikusi, horrek erdira basatu altzirela, 3-4 urtetan, eta orduen kalkulo ekonomiko guztiak holakoak ziren, ez? Orduen, hasiera batean, zepertzatzen dute, badauzkagu, hemen, herrikoak diren haizezorgailu batzuk, eta herrikoa den berosare bat. Bueno, ingo guna da, eolikoetatik erosi, PPA bat fundazioarekin, eta bertatik erosi geure berosarearentzako, ez? Galdara elektriko bat badaukagu, eta horrela erabiliko da. Bueno, orduan zen gertatzen da, legediak esaten duela, zelan, PPA hori posible dela, baina zerga batzuk ordaindu behar direla, elektrizitate horregatik, eta horretaz aparte, elektrizitatea berorako erabiltzen denean, beste zerga bat gehitu behar zaiola horri.
Orduan, beste zerga hori gehitzerakoan proiektua ja ez dauka inungo interesik distrijitin sarearentzako. Eta orduan, azten dira, beste aukera batzuk bilatzen, ez? Eta esaten dute, bueno, aukera da, zeuek izatea, distrijitina bera izatea, eoliko edo haizezorgailu horien jabea. Datuak, kalkulak atera eta, bale. Bai, baina, kable bat, bota biozue, haizezorgailuetatik distrijitinera autokontsumo bezala kontsideratzeko. Eta orduan, azten dira berriro, datuek eitzen, ez? Eta historiza da, distrijitina amen dauela, eta eolikoak amen, ez? Eta 10.000 metro gitzi gora bera. Eta orduen ja, hainbeste kalkulein da ez dakita zera da bestie, eta azken esan zin, ja, baina ezke kable hori egon bida zeuen jabegoa dan lurrien. Eta orduen zein bien, joen zien, amendik eta onainoko eguesan jabe danek azberba ditzen, metro zati bat edo metroterapiko zati bat erosten. Da, azkenin lortu ebien, eta ustaien bi haizezorgailu oin distrijitin zarean kudatzen daben enpresarenak dira, eta lortu da bez, legediak jarri izen da bezan horren beste traba eta zelan edo alan konpentsatzea eta konponbide bat aurkitzea. Orduan, lehen mentzionatu dut, eguzki energia termikoan liderrak direla Europa mailan. Eta, nik azkenengoz 2017an begitzuna benean, ranking honetan 189 eskala handiko instalazioak agertzen ziren Europar Batasunean, eta horretatik 106 Danimarkan neu esan. Osa, Danimarkan nian bizinaz esan aldotzuet eguzkizek askorik ez dauela moten. Orduen, adibide bat, guzti honetatik adibide bat, ez? Eta Martzaleko berozarea. Eta hauek harri dut, berezitasun bat dekola, etorkizunerako olako gehiago urtengo dielako, ez? Eta hau da, kontsumo kooperatiba batena da, beste berozareazko moduen, eta hemen ikusten die, ze ezaugarri tekniko ditzuen, ez? 30.000 metro karratuko azalera dute kolektoreek, 24 megabatioko potentzia, eta sasoiko depositu termiko bat deko. Eta honek dekoz, 87.100 metro kubiko. Orduen, instalakuntza hau eine bienetik, berozare horren kontsumaren 45% eguzki energia termikoak azebetetzen da. Danimarkan. Pentsa hemen, zenolako aukerak egon daitezken eguzki energia termikoa erabilita distrijitin batean eta sasoiko depositu termiko batekin, ez? Eta gero ja da, zelan 100% berriztagarrire goiezan ez da bakarrik elektrizitatea, ez da bakarrik beroa, garraioa beba da, eta garraio guzti horren artean ez die bakarrik eskotzeak, ez... Orduan, adibidez, eron, Martzal dauen leku hori da irla bat. Eta honek gure dabe 100% berriztagarrire joan bebai. Eta gainontzeko herrialdearekin konektatzeko ferriak deukiez. Orduan, zer erabaki dabe, elektrizitatea eta bateriak erabiltzen dabezan ferri bat sortzea. Europatik dirua lortu ebien, proiektu bat eitzeko, eta ferri hau martzan hasiko da, datorren urteko urtarrila edo otsaila partera. Eta hemen bizi die 4.000 pertsona inguru. Ez eizue pentsau kristolako uarte badala eta kristolako diru dekiela eta ez da izema pertsona bizala, da komunitate oso txiki bat, baina eurek aldaketa bat sortu gure dabe, eta ikusten dabe euren erronketariko bat dala gainontzeko Danimarkako beste puntu egaz zelan konektau, eta horrek ferri bat bier dabela eta zerrein, ez? Eta, bukarako, ohar txiki bat, askotan berba itzen da, energia berriztagarrizek eta lana ekorriko dabiela, eta garapen lokala ekorriko dabiela, eta baina benetan hori bermatu gure badogun kontutan aukin bidala, energia berriztagarri horrek ze jabego mota aukingo daben, eta nor egongo dan energia berriztagarri horren atzetik. Hori izan euren gaurko aurkezpena, eta galdera berandu hau suposatzen dut, zekio.